Berez, bizigeren gizartean, hizkuntzaren ikuspegitik argi dago badagola hizkuntza hegemoniko bat, kasu honetan gaztelania eta hizkuntza minorizatu bat. Eta berez, inertziak beti eramaten gaitu gaztelaniaren aldeko alde egitera. Orduan, oso importantea da denbora guztian edo garrantzia ematea autu kontziente bat egin behar degula euskararen alde. Nik ikasi nuen ereduko eskola batean, gero bizitzak eraman ninduen Salamankara ikastera, magisteritza, gero hortik Madrilera, haurreskola batean egin nuen lan, eta berriro bizitzak ekarren ninduen Gasteizera. Izen eman nuen euskaltegian, egatera nuen, eta hasi nintzen eskola publikoan lan egiten. Garrantzitsua da, eskolas aparte egiten diren, eskolas kanpoko jarduera horietan eskaintza ere euskaraz izatea, eskaintza nolabait divertigarri eta atsegina izatea eta euskaraz. Gero Laia jaio zen, eta nik gaztelaniaz egiten nion. 6 hilabete bete arte edo gutxi gura bera. Ikusi dugu ere, askok aipatu digute zein garrantzitsua den, guraso euskaldun eta euskaltzalen arteko sareak sortzearena. Nolabait eredu izatea, kanpoan edo lehenengo hitza euskaraz egiterakoan, edo komertzioetara jutean euskaraz hartatuko zaituen komertzio edo establezimentu bat aukeratzea. Eta, karo, esanten nion nire buruari zer egiten ari naiz, ezta? Badakite euskaraz, zergatik ez diot euskaraz egiten. Ze nik euskarazko gizarte zein hezkuntza publikoaren ereduan sinesten dut. Bizigarrelako historikoki euskaraz egiten den lurralde batean. Eta beraz, nire ustez beharrezkoa dela eredu horri ikuspuntu euskaldun batetik aurre egitea. Ze nire familia osoa, nire arbasoak hemengoak dira. Eta pizkan dago zorretan haiekin, ez da, nire sustraiekin. Jakina, eskolas kanpo eta aisialdi eremuko hainbat baliabide euskaraz eskaintzea, baliabide kultural, ez dakit edabideak, hainbat sare sozialak eta bar, hor presentzia eta ematea euskarari, euskal kulturari, pixka bat bide horiek ikusi ditugu eraginkorrak direla. También yo noto que el tema que aquí también, o sea, que ves a gente autóctona y no hablan, como que no se le da la importancia al euskera. Eta esan da bezala, ikusi dugu, kontzientzia hori dagonean eta jarrera aktibo badagonean horrek eragina baduela. Eskolatik kanpo topatzen duguna, gure umen aisialdian, nahiko kezkagarria dela, ez esatearren etxigarria. Sarritan, gure umen hizkuntza eskubideak urratuta ikusten ditugu, umea puntatzen duzunan ekintza batera, eta ikusten duzunan ekintza euskaraz dela, konturatzen za praktikan gaztelaniaz izaten direla ekintza horiek. Orduan, nik hor nabarmenduko nuke gurasook asko daukagula egiteko eta eragiteko. Ze iruditzen zait, espazio horiek beharrezkoak direla euskaraz izatea, euskara gutxien daukanak, euskara gehien behar duelako. Eta sozializazioa euskaraz ematea gure umen artean integraziorako kriston tresna delako. Eta ikusita, instituzioen utzikeria sarri askotan, nik ere nabarmenduko nuke gurasoek zelako indarra daukagun horrez. Sarritan ibili izan gara, instantziak egiten udalean, aldundian, behatokian kexa jarriz, eta guzti horrek ere eman ditu fruituak. Yo, las extraescolares normalmente son en euskera, porque en el entorno que estamos y gracias a Goyan y pues las actividades son en euskera. Pero las otras, las que son fuera del entorno del colegio son en castellano, no suelen ser en euskera. Que a mí me gustaría que fuesen en euskera. Olako egoeretan, zuzuazenan umearekin igerik eta ikastaro batera, hasi behar zara aurretik euskararen arazoa konpontzen.
Eta hor sortzen dira oso egoera, deserosoak eta gure umeek hor bizi dute euskara arazo dela, beraiek akats bat daukatela hor, osea, ikusten dute hizkuntza horrek problemak ematen dituela. Eta horre sortzen du, kriston, estres linguistikoa umetan zein heldu ongan. Eskaintza ez dela hainbeste euskalduna, baizik eta elebiduna, ez? Eta elebitasunaren figura hori, nire ustez oso tramposoa da. Azkenean topatzen duguna da 10 euskaldun baldin badaude eta erdaldun bakarra berdin gazteleraz. Orduan nire ustez hor erakundeek lan asko daukate egiteko. Ez dut uste kolektibo guztietara etzen ari garenik ere ez, eta hori ere erakundeetan indartu beharreko punto bat da. Que las instituciones también, lo de cuando llegas de fuera, o sea, no te mandan a un cole que sea en euskera, te mandan a uno en castellano y tú ya notas como que no se le da la importancia. Gurasoak oso kontziente dira seme-alabek heldu ala, adinez aurrera egin ala, gaztelerara joko dutela, eta gazteleraz hitz egiten bukatuko dutela nolabait. Orduan erronka da hori atzeratzea eta badira bide eta estrategia eraginkorrak hori lortzeko.